Iñigo Aranbarri, Iruñean bizi den aktore azkoitiarra. Oso momentu goxoa bizitzen ari da orain, bai lan aldetik, baita errekonozimendu aldetik ere. Eta gaztea izan arren, bere ibilbidea luzea da, antzerki, zinema eta telebistan. Antzerki ikasketak, Donostiako Zurriola Antzerki Eskolan egin zituen urte batzuz, Saturday Clown Fever eta Mirat mutiko bosniarra bezalako lanak antzeztuz, eta Donostiako arte eszenikoen tailerrean burutu zituen bere ikasketak. Telebistan, Goenkalen hasi zuen bere ibilbide profesionala 2006 urtean, eta ondoren ETB-ko beste hainbat telesaietan ere ikusi ahal izan dugu. Pilotari, Eskamak kentzen, Allí abajo, Iesaldia, eta orain gutxi estreinatu berri den Patrian. Zineman ere aritu da, Vitoria 3 de marzo eta Koldo Almando zen Oreña filmeetan. Azkenaldian, biran dabiela aipatu izan dugun fadoak entzuten zituen gizona antzezlaneko aktoreetako bat da, eta antzerki munduan buru belarri dabil. Azken urteetako lan esanguratsu askotan parte hartu duelarik. Garbi Losadak zuzenduriko Einstein, 2012 eta 2015ean Donostiako saria jasotako Deja Vu Panpin laborategiarekin, Gure bide galduak eta arrastoak lanetan, Ika teatroaren Txarriboda, Alex Gerediagaren Macbeth, eta aipaturiko Kepa Errastik zuzendutako fadoak entzuten zituen gizona. Joan den astean gainera, Iesaldia telesailan egindako lanagatik, Besarkada saria jaso zuen, Euskal Aktoreen Batasuneko kideek banatzen duten saria. Ongi etorri bigarren kafeko kafe-utxera, Iñigo Aranbarri. Eta Arratsaldeon ere bai. Arratsaldeon, bai. Bueno, Iñigo, horrelakoetan kafe-utxa izena duen tarte honetan, eta hilik babesten duen tarte honetan galdetzen dizuegu, aktore eta antzari arte eszenikoen protagonista zareten, teknikariak eta bestelako ere izan ditugu. Eta tarte honetan, ea kafezaleak zareten da. Erantzun aurretik, lasai. Ez pasara kafezalea, ez da hemen ez gertatzen. Kafea bai ala ez? Bai, kafea bai. Egia esan kapritxo ezela gehiago. Ez tola egunerokotasunean, bueno, ez da egite tolerantzi kontua izango da, eta netripak ez du oso ondo toleratzen. Beraz, aukeran infusioa nahiago, baina kapritxoagatik balitz, kafes negozioa gustora hartzen dut. Zerrenda osakago. Bai, baina nik uste egin behar degula errepasua eta zerrenda osatu. Bai. Abertzen batek, bai. Urrengorako, bai. Uste dut arte eszenikoen tartean kafe zale ez direnek irabazten dute lorendik. Bai, nik ere ala uste dut. Galdera gintonikin inguruan egingo bagenu, ez da gizegatuko litzateke, baina. Bueno, agian horrela plantatu beharko da, mendik aurrea. Baina ez dut uste kafezaleak ez denik, Ja, kafezaleak bai, baina... Bai, ari bai. Eta Aranbarri gaztea da, baina. Bueno, Iñigo, eskerrik asko hemen gurekin izateagatik, plazer bat. Eta nik uste azkenaldian asko aipatu dugu hemenez, biran zabiltzaten fadoak entzuten zituen gizona lana, Kepa Errasti ere hemen izan dugu, behin baino gehiagotan gainera hitz egin dugu berarekin. Kontatu iguzu pixka bat, nola izan den lan prozesua eta nola zabiltzaten? Bueno, alde batetik, eskerrik asko nire gonbidatzeari gona, oso gustora hemen egoteaz, da gaina oiana ezautzaituela astapenetatik. Bai. Esaten hasi zean bezala, ni antzerkian hasi nintzen Zurriola eskolan, eta Zurriolako ikastolan hori hasierako Saturday Clown Fever, eta Mirate hortan, elkarrekin. Miraden gainean nizure joa nintzen, ez? Hori da. Bai, azerritzapena, baina zenbat urte pasa dien. Bueno, ondo gaude. Bai, hori da. Eta, hori, egia esan, fadoak entzuten zituen gizona antzezlanari helduz, bai izan da nire ustez pandemiarekin batera, ez dakit, olatu hau surfeatzen lagundu didan tabla, esango nukenik. Izane, pandemian sartu ginenean, denoi bezala, ikararezko inseguriade, beldur eta historia guztiak etorri zaizkigu, baita hori gure lanbidearekiko, normalean bazter lehenengo takoa uzten dena kultura baita, ez? Eta orduan, kezka horren aurrean, bagenun tabla hori behintzat, urgaina mantentzen gintuna, jakinez antzerki obra hori egiteko genula, aurretik, eta jada, zirkuitu kontzertatu horri esker, 20 piko emanaldi lotua genitula. Orduan hori izan zen, hasieratik
emate ziguna arnasa pixkat. Gero hasi ginen prozesuakin irailaldera, ensaio batzuk egin genituen hemen bertan, topiken, beraiek eskaini zigutelako espazioa lanerako, eta horren ondoren, egon gera beste ensaio prozesu batzukin, eta bukatu dugu, 18an hemen bertan Leidorren estrenaldia ginez. Eta, askotan, bi aldetatik, alde batetik bai tortzeizu, zalantza edo jakimina publikoak nola jasokote dun, alde batetik eskaintzera zoazen hori, eta lehenengo ispilu lana publikoak egite izu estrenaldia bertan. Eta era horta oso, ez dakite, pozgarria izan zen, ikustea jendeari gustatu zaiola, eta bestalde, egoera berri eta zelebre hauetan, publikoak nola reakzionatuko zuen, kopuru aldetik, jendea etorriko tezan, etzan etorriko, beldurrak gaina hartuko tezion kultur goxe horri, eta ikusiego ez alderantz izan dela, Leidor bera foro mugatu horrekin ia bete gintzan, zan asko gelditu ez, hori asentxo berak esango dugu. Antxe ikusi nuenik fadan etzen ziten gizona, eta bai, gertu zineten. Oraintxe jaurlaritzen neurri berriekin estu geratuko zen, lare honedik gertu edo irurun da oso luzen. Eta orduan poza mantzigu meintzat ikusteak, jendeak erantzun hori ematen zula, eta hori kultur goxeak gain hartzen ziola, kezka edo beldur horri. Eta lan konkretu honen inguruan, zer aipa dezakezu? Zure pertsonaia, bitxikeriaren bat? Bai, ez dakit, bitxikeria bezala, geuk prozesuan zehar ere, askotan esaten da ez, baina nik egia esan, aurrekoetan ere, zenbaitetan ondo pasa baldin badet, kasu hontan, kezkazan, benetan, ganberra da asko zeuden ez, ensaioetan parreari heltzea asko kostatzea egunez emanaldian lortuko te genuen, eta hori izan pixkatola, momentu hori batzuk badaude, esatezula, hau jasan imar da, eta hori, orduan pentsatze genuen, guk, hori, parreari aguantatu ezin hori genuen, jendeak ere ondo pasatzakela. Baina bai, polita izan da gira esan prozesua, personajeak, dira personaje bi pertsonaia oso normal, esango genuka lurmailako bi lagun, gu izan gaitezkenak, eta gero hirugarren personaia bat dago estralurtarra dena, ez? Bai, supra gizatierra dena. Ente bat bezala, eta personaia hori da pixkat mugitzen duna denbora guztian estena. Nita kepak interpretatzen ditugun bi personaia horiegati balitz, jende aspertuko zan 5 minuturako. Kontua da, 3 horrek ematen diola saltxa, tiratzen dula beraien aulezi, vulnerabilidade guzti horietatik, zirikatzen ditula alde guztietatik, personaia grotesko xamarra proposatzen ditula, eta orduan, masku izeneko personaia hori da benetan saltxa eta hori gatza eta piperra jartzen duna obran. Orduan, kontraste hori ere polita da, bi personaje hauek empatizatzeko erresago dira, beraien lekuan erres jartzezea, baina, klaro, gero besteak egite ditun, astakeri danakin, esatezu, benetan, zer da hau, eta, nik uste jendeak eskertzen dula, momentuz behintzat oso, erantzun harrera oso nola jasotzen nahi gara. Jendeak parre egiten du obrantzear, baina batzuk unkitu ere, da nik gogoan dut, saioa amaituta, inugorengan hor bildu da, zorionak, usau zaiak eta bukaeran unkitu inauk da, inugaran marra izan zian, baita nire. Alaxi da. Barreari heltzeko lana bai, baina malko heltzeko lanare batzutan, holtza gainean izango duzu. Bai, eta batzutan hori baimena matea zeure buruari. Askotan, negarran kontu horrekin, neukere bat, nire bizitzan anekdota edo, igual askori pasatzea baina ni txikitan negar lasai egiten nuna, negar egiteari utzi nion. Gizondu, ala. Gizona zer dan, ez? Gizona izate hori nola erakutsi guten, inork ez neri esan negarrik etzak egin, nahiz eta esaera horrek existitzen dut, neuri zuzenki inok ez. Baina ikasi dut negarrik ez egiten, eta bain da, momentua berriz ere, berrikasten izela, edo pixka barruak askatzen, ez? Eta orduan, baimentzen du igual momenturen batean edo, hori emozio horri, askatzen ustea, eta momentu hoiek ere, emozionalak dira momentutik, igual batzutan baimentzen dute geuk ere, emozio hori lasai asko ateratzea. Antzerkiak badulako botere hori, ez da? Unkitzeko boterea. Bota berditzeu, hola, galdera potolo bat. Zer da antzerkia zuretzat? Zer ematen dizu antzerkia? Antzerkia zer da, eta zer ematen didan. Antzerkian etza da espresabide oso goxo bat. Oain, igual tokatu zeiala, ikusentzunezkoetan ere mutura sartzea azken pare bat urtetan berriro ere
Ikusentzunezkoena printzipioz hotzago da, barnerakoiago da prozesua, eta egoera bera, atmosfera bertakoa, naiz eta, saiatzen da hori benetan goxatzen edo, ez da hain benetakoa. Eta bestean berriz, zauden lekuan, atmosfera jendeak ere osatzen du, ez da benetan, errodaia batean izan daitekena, kamera eta ekipo horrek egiten duelako borobil txikiat eta hor gertatzen da dena, eta mozten danean hausten da atmosfera hori eta magia hori guztia erabat, mozten da bakoitzean. Bestean berriz da, ordu terdi edo dena dela irauten duen obrak irauten duen tarte guzti horretan atmosfera hori mantentzen da, publikoare barne biltzen duna, eta iruditzen zait espresabide bat oso goxoa edo bortitza edo dena helakoa, baina benetan biltzen duna, elkartruke hortan edo komunikazio ariketa hortan, implikatuta duen bi parteak, entzule, hartzaile, gero feedback hori, beraien erreakzio horrek ere gu alimentatzen gaitura bat. Beraz hori, historia kontatzeko esparru oso goxo bat. Eta zu historia bila joaten zarenean, zer da antzerki bati eskatzen diozuna? Egia esan, dena eskatzen hasita, algara batzuk atera izazkidala, eta unkitu nazala, dudari gabe. Gero dena lortzea ez da erresa, ni parre oso zailekoa naiz ikuste bezala. Ikusle bezala kostatzen zait. Bai, ez dakit, igual humore beltza asko gustatzen zait adibidez, absurdoak erabat berekin arama, baina gero beste humore mota asko edo saiakera asko genaute harrapatzen. Baina, azkenan hori da. Ikusle bezala denetik dago eta guk ere estenatoki gainean horren jakitun izan behar dugu. Igual niri karagarrizko parreura emango diana gauza absurdo eta ganberra da batek, jende bat epel utziko gula eta olako aurpegiak. Hori iritziak eta ez, azkenian. Nik uste dut lan egiteko moduan ere oso lan ezberdinak egin dituzu. Esango nuke, txarribodan uste dut improvisaketak erabilizen dituztela, deja vuk ere badu bere lan egiteko modua, kasu honetan kepak idatzitako gidoi batetik abiatu zarete. Nola izaten da lan mota ezberdin hauetan aritzea edo? Uste dut gainera galdera bat ere honen antzekua izan daitekela, baina gero jarriko dizugu. Ea ezagutzen duzun norden bidaltzen diguna. Prozesua nolakoa den. Bakoitzan desberdina, noski ez badago testurik eta baldin badaude egoerak, personaiak kontatu nahi den historia orokor bat, adiez deiagun pixkatola lan egin izan dugu, kasu hortan, jartzen zera testura begira baino gehiago, gertaera horietara, personai horiek sortzera, pixkat gorpuztera, eta gero personai horiek beraiek ematizkizuta askotan situazio batzuk, situazio horiek ere improvisaketatan proposatu behar dira askotan, eta guztia juten da pixkanaka beti gora sortzen. Testu bat badago hasieratik ja estruktura bat da. Orduan, estruktura horren gainean jutentzea, personaiak sortzen, era berean, testuan ja imaginatu daitzazke zure nolakoak izan daitezken, gero hartzen dute beraien gorputza, eta gero beste ekiko ere sortzen juten die, beste personekin interakzio hortan nolako erantzun, nolako jaso, nolako hartu eman horrek, beraiek ere sortzen ditu personaiak. Eta egoera beraiek imaginatu baditzake zure testu gainean, gero espazioa hartzeakoan berriz sortu behar dituzu denak hasieratik. Orduan, da moldatzea egoerari, egoerak eskatzen duen hortara. Batzutan gehiago hasi behar dezu zerotik eta egoerak montatuz eta improvisaketa horien gainean lan eginez, eta beste batzutan, testu batek ja mugatzen dunez eta limitatzen dunez sorkuntza hori edo obra hori, horren gaineko jolasak apainduko du edo emango dio gorputza. Jarriko diogu galdera? Antzekoa izan daiteke, baina ea gogoratzen duen orden. Esango diogu alare, Iñigori, gero erantzungo dugu beste bat, joan den asteko gonbidatuarena, baina datorren asterako ere eskatuko dizugu, datorren astean gonbidatu izango dugunari, eta hori zehaztuko dizugu astean zehar, galdera bat bialtzea guri audioz. Zuretzat ere egin dute, baino hau ez da hori, hau da ezagutu beharko zenuken norbaitek bidali diguna. Kaixo, Iñigo, azken urteetan
Talde ezberdinekin egin dezu lana. Adibidez de Jabu, edo Ikarekin Txarriboda, eta pentsatu nahi dut estilo ezberdina jorratu dituzula, edo ez. Aztertu ditzakezu estiloiek? Eskerrik asko. Bueno, asmatuko aldu inigo Aranbarrik nortzen? Joxerra fatxada. Bai, espaldiko denbora. Espaldiko, bai, imaginatu. Galdera ona. Ez dakit, estilo aldetik, nik ez dakit estiloa, eta gaina oso txarra nahiz hortan. Nire galdetu musikalke uster da, rock pop edo folk... Musikariok ere nahiko festa izaten du, ez pentsa, Indi bestia. Etiketetan oso txarra naiz, eta kasu honetan, nik bakit deiagu teatro oso fisikotik datorrela, eta gero sorkuntza kolektiboari ematen diola, garrantzia handia. Eta azkenean, imaginario kolektibo hortan, antzerki, ez dakit, imaginario poetiko batetik abiatzen da, eta sorkuntzak die zerotik talde lanean erabat oinarrituak, bai proposamenak egiteak ordua eta baita zuzentzak orduan ere. Bi pertsona badu estenatuko gainean, beste bia daude kanpoan proposamenak egiten eta perspektiba hori eskaintzen. Eta gero alderantziz, orduan badago olako sormen kolektibo erabateko bat. Txarribodan kasuan adibidez, Ikarekin garbitzegon figura agortzan Intxaurraga zela zuzendaria, eta berak guri improvisaketan bidez berak behartzuen material hori atera ondoren, gero berak testu bat lantzen zuen, eta gero guri hori eskaintze zigun, da orduan hor bazegon gidaritza garbi bat. Eta kasu hortan guk ginen, berairi eskaintzen genion kontu horren erantzula, eta gero ja berak berriz ere trukean ematen zigun. Azkenean, lan egiteko modu bakoitzean, bilatu behar zure plazerra eta plazer hortatik sortu gauzak. Orain Iruñan bizizea, eta egun normalen hemen ostegunero agenda bat egiten dugu. Eta egia da askotan, saiatzen garela probintzio ezberdinak Euskal Herriko zazpi probintzietako zeozer edo aipatzen, eta batzuetan Nafarroan kosta egiten da euskarazko antzerkia eta topatzea. Ez dakitzuk ere sentsazioa duzu agian oraindik Iruñan gabezi bat ere hor badagoela, edo agian guk jakiten ez dugun antzerki gehiago ere eskaintzen da euskaraz, uste dut zuek ere ontzinetela okerrespanago joan den hastian, ez? 14an. Nola ikusten duzu euskal antzerki gintza Iruñan, Nafarroan, esan badaiteke edo esan badezakezu zerbait? Bai, Nafarroa guztia ez te konturatzen. Ez, horea, agian Iruña. Nafarroa sondia da, esan gero herri bera. Oso ezberdina gainera eta euskararen egoera ere. Hori da. Nafarroa asko daude euskalduntasunaren ikustegitik, ez? Bai, dudari gabe, eta ni horrekin konturatzen nahi, izan biztzen jarri ginenetik, Iruña bera barkatzaren nahiko lan. Ega da gero Iruña, Euskal Herria erratea bezalako, olako medioek eta ematen diotela, sona pixka da euskarari, eta nola baiteko, ez dakit, aska bat eskaini euskaltzalei. Han egia da, euskalduna dena euskaltzale dela. Hemen euskalduna denak ez dauka zertan euskaltzale izan. Eskainita torkiolako, bai euskera txikitatik eta baita euskaraz egiteko aukerare egunero, ez. Orduan horrein konturatu nahiz, eta hango euskaltzaletasun grinatxu horrek bai ematen du adibidez jendea programatzera, nik aurretik aipatu dituzun obra horietan, ia guztiekin egin dugu Iruñan emanaldia. Atarrabian ere bai, desentekin, esango nuke bai arrastoak eta bai gure bide galduak ekin egon gehala bai Turraman, Iruñan Zibiboxean, Nafarroak antzerki eskola, hori ere klabea da, asko programatzen baita, eta gero Atarrabian ere bai. Adibidez, Arabara ez gairisten. Araban nik inoiz ez dut antzerkirik egin. Nik ere gutxi. Eta oso kuriosoa da, hori, adibidez, nerezat Araba askoz territorio inesploratuago da, Nafarroa baino. Eta hori, aipatzen azte, hori, Nafarroak antzerki eskolan, aurrekoan egon ginenen joan zen aste azkenean, egiten dute antzerki aroa, eta haren barruan bi antzerki emanaldi zeuden. Eta horrez aparte, euskeraz asko egiten ez bada ere, ikararrezko programazio zabala, eta oso interesgarria daukate. Eta hori, azkenean, Zibiboxetan, eta hola, saiakera batzuk egiten di euskeraz programatzeko, azkenean jendea agertzen da. Ni ere ikusle bezala beti saiatzen naiz konsumitzaile izaten, ez? Kultura konsumitzen euskeraz bada. Eta, badago. Egia da, aurrentzako antzerkia gehiago dagoela kasu euskeraz. Eta helduentzako antzerkia inbeste ez. Baina Atarrabian eta Nafarroako antzerki eskolan,
Eta Gaiarrek ere uste dut, ni adiez Gaiarrera joteko nahi zabenduan, eta uste dut noizean behin egiten dula euskaraz eta gazteleraz behintzat. Hori da. Utzi mezua seinaleren ondoren lanarekin joango zarete? Bai, bihar Galiziara. Bai, bihar Galiziara, baina... Eta han ere baduzu arazoa. Orain arte, uste, 160 zeola, eta dana salduta zeon, eta gainera pirilan juteko aginen eta atzeratua, eta bihar 130 jetxi dute aforua. Eta ordu ningo dutena da, zuzenean streaming bidez, ez dakit, nola iritsiko zaien, nolako zerbait. Batzuk erdiak antzokian eta beste erdiak etxetik. Ja, nik ez dut ulertzen hori pentsatu nun. Guk ere uki genuen hor, Nafarroako Antzerki Eskolako emanaldi hortan, 150 aukera izatetik, 30 jetxi zan, eta esan nun, eta 150 salduta badago, zein usten dezu kanpoan. Bai, hori komentatu egu lehen. Ez dakit nola erabakitzen dute, uste, bakoitzak nahi duen bezala egin duela, ez? Kasu batzutan, bertan, bera, beste batzutan, Izaro kursalean adibidez, 4-6 emanalditara pasabar izan du. Eta orduan dirua itzuli zaie, erosita zaukaten guztiei, eta berriz hartu behar izan da, antolaketa berri honetan. Antzokiaren araberakoa ere izaten da, zeu zuetu Euskalduna jauregia norber arduratzen dela lan hori egitetik, kursal berriz ez. Bueno, ez dakit, musika giroan ari garela, musika bideoklipetan ere aritu da Inigo Aranbarri, baina ni enintzen konturatu, ez gara bendeta entzuten ari kasualidadez, ez da Naparroako euskalduntasunaz ari garelako, hori ere izan zitekeen lotura, bendetaren kantau entzuten ari gara, eta ikusten baita ere, Inigo Aranbarri bideoklip honetan, Udarako Gauluzeak bideoklip honetan aktore izan zelako, nien nintzen orain arte konturatuta, eta bapatean, oianak idoien esan jarri duenean, ez ostras, egia da, ikusiko genuen bideoklip hau behin baino gehiagotan, ez? Ez kara konturatu. Brandi Hipstaldiarekin ere aritu zara. Giro askotan, baina askotan, bideoklipetan, zineman, telebistan, antzerkian. Azkenean olako kasuak bintzat die lagunek deituta. Hala izaten da, kasu honetan, Beñat Gantxegi pasaiar bat egitu nindu. Hombre, top, palant, Beñat Gantxegikin palant. Hori da, berekin, eta Brandi Hipse ere, bertako Donostiko lagun bat egitu nindun, eta hori da, Jon Ander Alonsok, berak esan zian hola... Bera ateatzen da, ez da? Hori da, gemiltzan, eta hola, holako kontu. Futbolerako inongo zenik baltzu, Inigo Aranbarrik? Izena bai. Jokatu nun anaitasuna. Kaso talentua falta. Anaitasuna. Ganora falta igual. Esango nu talentua da nula, baina ganora gutxi. Enitzen inoiz oso kompetitiboa izan, eta lehiakortasun falta horrek eman nindun, ustera. Gero baita, azkenean giro batzuk sortzen die futbolan bueltan, eta hola nigoratzen naiz. Ez zala laguntasun sano baten bueltan, baizik eta zela benetako lehia eta urtebete zarrokoa eta bat gazteago eta hola, eta nian enitzen bat eroso sentitzen. Gero, lagun arteko futboleako hasi ginen berriz ere, ostegunetan olako patxanga txikatzuk egiten, eta horietan gozatzen un piloa. Eta hor, lehiakor birtzen itzen berriz jolaseakoa da. Baina serio egiez. Aipatu duzue, Araba, aipatu duzue bertan aritzea ez dela hain erresa izaten, Gasteizekin badugula lako zera. Bigarren kafean Gasteiztar askoren bizita jaso hoi dugu. Oianak Kortazar gurekin izan genuen, barkatu Dorleta Kortazar, gurekin izan zen Arine Azkue. Ane Gebara. Ane Gebara, Dorleta ez da Gasteiztarra. Ane Gebara da Gasteiztarra. Ane Gebara, Arine Azkue. Ander Gaztelu ere, ez? Arabarra. Baina gurean ez du izan, ez? Aktore bezala elkarrizketa ingenion. Konfinamentuan akaso? Ez, aneko... Ez, una ventana... Gaizka ugarte da. Gaizka ugartea. Gaizka bilbotarra da, ez? Nastu inaiz. Nik uste Gaizka bilbotarra dela, ez? Edo Arabarra da. Arabarra. Bilbotarra David Pérez Sañudo. Kakanastea! Hainbeste jende elgarrizketatze da. Bueno, pentsa, Arabarra bai da eta Gasteiztarra aurreko astean protagonista izan genuen, eta imar dugu zerrenda bat, nik burua aklaratzeko, Zuk ez danok. Kakanastea daukadana. Eta Axerkidan magoak ere utzi dugu, egun hauetan, galdera bat Inigo Aranbarrirentzat. Spoilerra izan da hori. Baina, bueno, ez. Ez, olagotan esaten dugu, ez? Ez dio hori sekretuan izaten. Josarrarenak baizuken xarma gehiago. Inigo, hau da nire galdera.
nun gozatzen duzu gehiago? Antzokian, telebistan, zinean, bai lan egiterako orduan, edo ikusle moduan joaten zarenean? Entzun duzun galdera? Bai, da betiko galdera, esate zaiguna ze esparru duzu gustukago, edo bera galdetzezun non gozatzen duzu gehiago. Eta hor badira bi prozesu, ez? Lanketa prozesua Eta ikusle ere. Bai. Ikusle ere, hiru zati. Bai, claro, lanketan, ikusentzunezkoen lanketa oso personala iruditzen zait, eta horko bakoitzak planteatzen duen modua, personajean hundik landu, edo zer ikertu, edo ez dakit, arkitektua bada zure personaia jarri behar baldin baduzu eraikina behiratzen, arkitekturari inguruko dokumental bat ikusi, oso lanketa personala da. Antzerkiko lanketa, esango nuke, kolektiboago izan ohi dela, nahi tokatu zaidanean behintzat, ensaioetan ja, beste talde giro bat egoten dela. Desberdinak dira. Azkenean bat bakartiago da, baita oso interesgarria, pixka, hori norberak planteatzen duen moduan, baino bai, personea sortzeko lanketa hori. Ta gero ja, egiteko orduan, ikusentzunezko lehen aipatu bezala, hotzago bada, baina iruditzen zait daukala alde bat nahi asko gustatzen zaidana dela ematen dula aukera modu sutilean gauzak adierazteko. Antzerkiak akaso eman ez dezakena. Imaginatuz antzerki bat, izan daitekela antzokia leidor bat bada, antzerki hortan eskaintzen dezunak, beti esaten denez, azken butakaraino iritsi behar du, eta hor egon behar du espresibidade, maiuskulo xamar bat, eta minuskulak hor gelditzen die batzutan lehenengo butaketan. Eta orduan, bai zineak eta bai ikusentzunezko ekorokorrean ematen dutela aukera hori, ez? Minuskula horietan jolasteko, eta edozein nabardura, edozein gestu edo arnasa edo begiradaldaketa txikirekin zerbait adierazteko aukera, hori ikaragarri gustatzen zait. Eta gero antzerkia, esan detan bezala, eskaintzeko orduan, olako ritual, liturgia, zoragarri bat. Eta ikusteko? Ikusteko, oso zinezalea naiz baita. Asko disfrutatzen dut, zinean bai gertatzeela beste mundua atera nijoala. Eta sartzen naiz hor historian, bertxio originalean, hori bai. Aktorei errespetuz, hautsa errespetatzeko bakarrik. Eta gero antzerkian, antzerkiare asko gozatzen dut. Eta, hori, gustokagoa da dena ederki sartzen zait. Bai, konparatzea oso zaila egiten zait. Bai, ez da erresa izaten. Dena gustatzen zaigut, dena. Bai. Eman dena guri. Esan duzu pertsonaiak lantzea, adibidez aipatu duzu ez, arkitektoa banintz, bagian horren inguruan ikertu, telebistara pixka salto egin dugu, ikusentzunezkoetara, eta aipatu, adibidez Patriaren kasuan, liburu batetik oinarritu da, gero gidoi bat egon da hor, nola egin duzuzuk pertsonaierako hurbiltasun hori, eta liburuan oinarritu zara agian pertsonaiare pixka bat ikertzeko, edo zuzenean telesaieko gidoiean, nola izan da hori? Dena pixkat, egia esan liburua irakurri nuen esan ziatenean pertsonaia hori eskaini ziatela, neu izango nintzela, orduan liburu hortan baia hasieratik irakurtzen ninduan neinean, fijatu nintzen gehiago neure pertsonean. Horrekin batera, hartu nituen gidoiak eta bien arteko jolas bat, batzuek, lankide batzuek gidoiari bakarri behiratu dutela eta hortan zentratu diela. Nik tiratzen nun, gidoian ez zeuden historian parteetatik ere, pixkat elikatze aldera, personaia. Eta horrez aparte, olako egoera batean bizian persona batek ze bizizan ziteke, bizizan zezaken, azkenan hori ikustituzu pixkat dauden lanak, aurrez egin diren milioi lan gaiaren inguruan, eta horrek pixkat balio dizu baita elikatzeko. Gero, nire personajea berezik izan barnerakoia, eta hori zulo ilun baten harrapatuta balego bezala, eta orduan musikatik ere pixkat horreko baten komentatzen nun, karo. Azkenean olako playlist hauetako batzuk badaude, eta bilatu nun Spotifyn depresif izeneko olako playlist bat, talde bat ere bada, izen berarekin, eta eta horrek, bai laguntzizu pixkat, sartzen giro horretan. Bai, giro horretan, eta atmosfera hori pixka sortzen, eta batzutan,
rodajea baino lehen, musika hori bizkaten zuteak eta hola, eramate zaitu nonbait. Eta gero, horrateatzen dena, bateatzen da, gero egia da, rodajean bertan beste giro badagola, saiatzen batzutan abstraitzen da zeure burbuila txiki hori eraikitzen, eskainien nahi ezun hori alik eta txukunen eskaintzeko. Batzutan alda, bestetan gutxiago, baina hori da pixka jolasa horri biligea. Bai, nik antzeslanean ere onartzen dut, jartzen dutela musika nostalgika YouTubeen, eta emanaldiaren aurretik ere abesti bat beti entzuten dutela. Bai? Zuk musika ere honetan aipatu duzu, baina bestela ere erabiltzen duzuela pertsonaietan sartzeko edo? Ez gehiegi, baina laguntzen dit, ez da hola nire ritual bat bezala markatu dutena, baina personaje honen kasuan bai ikusten oso markatua zaukala bere giro hori edo atmosfera edo bere inguruan sortzen zan hori. Ez dakit giro hori, eta orduan hortarako bai lagundu zian. Bestela ez daukatola ritualik, baina bai imaginatzen dut igual musika bat edo beste personaje bakoitzaren zat. Zer gustatuko litzaioken, edo gustatu baino gehiago zer izango litzaken bere musika edo bere soinu banda, bere bizitzaren soinu banda pixkat. Adibidez, Txarribodako pertsonaiaren zalbazen eukan? Oso desberdina izango da, kaso? Bai, tipoak, ez dakit, tipoa nik ikusten oso zuzen eta korrektoa, ez dakit, pixkat hori kentzazpi eta olako batzuk entzuten zitula, hola imaginatzen duen tipoa. Eta, olako kontuak, baina saiatzen naiz imaginatzen, hori o tipoak zer entzungo zuen, personeak, edo bera inguratuko luken giro hori ze musikak sortuko luken. Kontatu digu norbaitek, Oiana, Loreak filma ikusten Inigo Aranbarrik zerbait barrutik izan zuela, bizi izan zuela, bizipenik izan zela hor barruen. Bai, izan zen gertu olako pelikula eder bat ikustea. Eta ikusi nuen, goratzen naiz, Elorrioko zinean ikusi nula, eta gogoratzen naiz ikusi orduko, zen nola, baina hau, ze gauza ederra induten, eta kreditutan zema jende ezagun dagoen. Eta esan nuko, nik horre honaiko nuke. Hola xe sentitu nun. Eta gero, beste gai batzugatik ere, eriotzarekin daukadan gai batzungatik, neuk diodan beldurragatik, hola orokorrean esan da, eriotzari konektatu nun pilo bat pelikularekin. Baina gero, horrez gain, artistikoki iruditu iztean, marabia bat, pelikula bera. Eta aktoren lana, eta guzti hori esan nugu, hain gertu, hain film honak egiteko gaitasuna badago, saiatu bardet. Muturra sartzen berriz ere. Eta bai. Eriotzari beldurra dio, Inigo Aranbarrik orduan. Ikaragarria. Neuk ere ez dakit nundi atorkidan, baino bai, nahiko nuke pixkala zaitu, eta lanketa egin horren inguruan, deno iritsiko zaigulako, eta prestatuta egotea hobe, ez dakigulako noiz datorren, baino bai, bestela, eske jungo nintzen, izuz, beldurrez, eta antsieda ez beteta jungo nintzen, tokatzen bazait 2 urte barru. Orduan landu beharra. Akaso urteekin ikasiko da alako beste modurako kudeaketak egiten. Pentsa, gaurko egunez, 2016an Leonarkoenek bere azken diskoa kaleratu zuen, You Want It Darker entzuten ari garen kantu honen izenburu bera daraman diska. Ordurako Leonarkoen oso kaltetuta zegoen, osasuna oso justu. Ahotsa grabatu zuen instrumentu asko grabatu aurretik eta nahasketen aurretik, eta bere semeari eskatu zion pista guztien nahasketaren ardura, produkzio musikalaren ardura, arkalaxi gintzuen eta diskoa kaleratu zuten. Pentsa, 2 aste beranduago, 82 urterekin Leonarkoen hiltzen, baina bere azken lana hortxe kaleratuta utzi zigun, eta entzun egingo dugu gorko saioa agurtu aurretik, eta Inigo Aranbarriri oraindik azken galderatxo egin aurretik. Hey, I'm ready, my lord. There's a lover in the story, but the story's still the same. There's a lullaby for suffering and a paradox to blame. But it's written in the scriptures and it's not some idle claim. You want it darker? We kill the flame. They're lining up the prisoners and the guards are taking aim.
I struggled with some demons, they were middle class and tame. I didn't know I had permission to murder and to maim. You want it darker? Hey, nay, nay, I'm ready, my lord. Magnified, sanctified be thy holy name. Vilified, crucified in the human frame. A million candles burning for the love that never came. You want it darker? We kill the flame. If you are the dealer, let me out of the game. If you are the healer, I'm broken and lame. If thine is the glory, mine must be the shame. You want it darker? Hey, nay, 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 nay. Hey, nay, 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 nay. I'm ready, my lord. Justu inigo aipatu duzu Cohenek disko hau atera eta 2 asteta hiltzala, eta atzo lehen aipatu dugu atzo Pau Donosen dokumentala ikusi nuela, eso que tú me das. Eta justu elkarrizketa Jordi Ebolek ere egin zion Pauri hil baino 2 aste lehenago. Eta gaina pelikulan asko hitz egiten du beldurra, heriotzari diogun beldur horri buruz, eta berak aipatzen du berak adibidez ez ziola beldurrik. Agian ikus dezakegu, Inigo? Asko eskertuko nuen, esan. Bai. Lasaituko nindun, bai. Hala izango. Bai. Eta uste du zerbait aipatu nahi diguzula Coheni buruz, ezta? Coheni buruz, bai. Anekdota txiki daukat, Leonard Cohenen oso zaleak dien ere gurasoak, eta bereziki ama. Eta junginen ama eta biok, oin dela, ja urte batzuk bekera ikustera bera. Eta beraz egon, hori bere adin guztiakin, baino oraindik oso elegante ere, sombrero eta bere gestualidade guzti horrekin, eta oso derra izan zen, eta nik uste ama horre gongo dela, entzuten da guzti, osea, bai, hemendik hori, hori, agur bero bat, amatxo hori. Bai. Ez. Azken galderatxe batek. Bai, baina, ja pixkat giroa altxatzeko, Joan den astean Inigo, besarkada saria jaso zenuen, Iesaldia lanagatik Kepak ere jaso zuen, antzerkigintzan. Nolakoa izan zen egun hori, besarkada sariak aspaldi ematen ziren, baina urte askotan ez dira eman. Zer izan zen zuretzat egun hori, momentu hori? Oso polita izan zen. Egia esan, bai, neu ere nitzen konstiente aurretik noiz ematen ziren, 2011 ulertu noiz izan zela azken urtea, eta gero horregondanez baulako sekia desenteko bat. Ikusentzunezkoetan, eta antzerkian segidu gauzak martxan, ez? Baina bai egonda eten bat, bai erabakita. Eta egoerak ere hola bultzatuta, eta orduan, berriz ere martxan jartze hori, eta jende guztian elkartzea, bolite izan zen Bilbon jendearekin elkartu, eta hori denbora asko ikusi dago lagunekin topo egitea berriz, eta bereekin egotea, bai, ez da oso giro goxoa izan zen. Eta izanek geu ginenez, sari emate horren arduradun, izanek geuk egin genituzuz bozkeketak, eta geure arteko, ez dakit, sari banaketa bat izan danez, errekonozimentua gertukoen hori jasotzea, polita izan zen, gero egia da. Aipatzen zana ez, sindikatu baten bilkura izanik, eta pixkat hori gauza esente daudela komentatzeko, eta askotan hor argazki eta flashen azpian ikusten gaituzten arren, igual tailer batean lan egin bagenu, erte bateako eskubide eukiko genukela, eta gutako oso gutxi egon diela erteako eskubideakin. Eta hori gure panorama ere, pixkat delikatua dala. Eta gero hori ETB ari da orain fikzioa egin nahian, eta ongi etorri, baldintzei segidiezai egun heltzen, baldintza duinei,
eta egin dezagun pilo bat, bai gogoz, egia esan gogoz hortarako. Eta hori, sariena ederra, lagun giro goxo baten emanak izan zielako, eta hori, anekdotikoa izan zan arren, aurreko urteko produzioari begira kopuru gutxi zegolako, etorkizunean aukera asko egonda dila, eta... Aukera asko egonda dila. Esaldi horrekin geratuko gora, eta esaldi horrekin agurtuko dugu Iñigo Aranbarri, mila esker benetan, bigarren kafearen kafe hutsa tarte hontara hurbiltzeagatik eta gurean izateagatik. Esker asko. Oiana, zuri datorren ostegun arte. Bai, mentsi izango gea. Zugu Juri bihar arte. Eta zu Iñigo Aranbarri nahi duzun arte, bigarren kafearen ateak eta mikroak beti daude irikita zantzat. Besarka da denoi, zaindu entzuleari, bihar itzordua arratsaldeko 4etan, Mai Gorostiaga dator, eta badugu ipuinen girotik, badugu bidaien girotik Josu Iztuetarekin, kafesne hartuko dugu gaietekin, Kontxita Beiti eta Marimi Balderekin. Eta ziur unkituta bukatuko dugu. Bai, hostialak beti, ia egunero unkitzen gara saiontan. Eskerrik asko denoi hor izategatik, bihar arte, aio.